Arratsaldeon, albiste garbi bat dugu zuentzat. Munduko gobernu guztiek erabaki dute bakearen eguna egunero eta beti ospatzea, herrialde guztietan. Eta orain eguraldia. Azken orduko albistea. Bake tsunami bat dator Kantauri itsasotik Euskal Herrirantza. Aprobetxatu, eraiki bakea. Bakea da egotie ondo besteakaz eta ez egitea borroka. Era guztietako biolentziak baztertu nahi dugu. Horretarako, guztion jarrerak hobetu, aldatu eta bideari ekin. Dena bereztuz. Bakea gure eskuetan dago. Paratzen. Pide. Paris. Pax. P. Salam. Paul. Piedra. Okay. Bakea, borroka naiz edozein egoera istilutsuren gabezia. Bakea ez da bakarrik gerrarik eza. Bakea eta justizia batera doaz. Gure barneko bakea beharrezkoa dugu. Hemengoa eta hangoak biak dira garrantzitsua.
bizi nahi dut. Bakerik gabe ez dut nahi bizi. Bakea bilatu. Elkar zaindu gaitezen. Bakeari bai, biolentziari ez! Bakea da benetako loteria. Bakea! Ez dago ordaindu beharrik. Bakea! Violentzia bazter ezazu. Bakea! Deren artean eraiki dezagun. Bakea! Zure barrua presta ezazu. Bakea! Harremana zaindu itxazu. Bakea! Maitasunez eta laguntasunez bakearen bila joaz. Denok elkarrekin jolas. Eta bat abesteari lagunduz. Agur, agur. Bakea gure artean, bakea ez da erosten, violentziarik gabe asko zobe. Bakea, bide bat da. Askatasuna ez dugu ahaztu behar. Kemetsu egin lana bakea lortzeko. Era guztietako elkartasuna beharrezkoa da. Astiro badoa ez bertan bera utzi. Bakea irrifarre batekin hasten da. Eta familiari irribarre ateratzea eta daukagun guztia baloratzea da bakea. Bakearen eguna gure ikastolan beti izango dugu gure bihotzetan. Aize pozik gure ikastolan, bake eguna ospatzerakoan. Gandil zutenetik ospatzen urtero, ezaztu hemen dela bakea egunero. Aize pozik gure ikastolan, bake eguna ospatzerakoan. Zer nahi duzue?